Giroan biztira, gure eskudan talde honetan 11 juntatu dira, eta bezero dira Artizar, Ilargita, Avenida. Orain bersotan jarriko gera, etorkizunai begira. Etorkizunai begira. Etorkizuna sarri konpontzen, degu tabernaz taberna. Zerbez partean izan daiteke etorkizun nabarmena, eta gaurkoa izan dadila pintxo poterik onena. Gure partetik egingo dugu gure esku dagoena. Lehenik eta behin ez da hain gutxi plaza hontan elkartzea, ez da hain gutxi konpromezua eta oharrak hartzea. Pintxorik pintxo, poterik pote, daukagu bide luzea. Gure esku dago gaurko freskura, goxotasun bihurtzea. Goxotasun bihurtzea. Lema bat degu lema zain eta ezerk ez du egin ies. 2 euro jarri ta gai alu bat jarri dezakezu errez. Gaur gure esku ezer ez dago, beraz portatu